Umetatik bizi izan dugu irailaren 8. Txibilitu eta redoble doinuek gure haurtzaroak alaitu dituzte. Txikitatik, konpainia ezberdinetako koloreak ikusi ditugu etxean, familian eta inguruan. Nere familian parte den zerbait da, eta noski ikusten dudara nere buruan eranahia eta nere lehengusuarekin hor. Zuk bezalaxe, alardea maite eta bizi dugu. Hondarribiko emakumeak gara, eta herriko ospakizun nagusian parte hartu nahi dugu. Oso polita. Uste pilo bat. Noiz atera dezakegun argazki hau ia 8. Gure nortasunaren esentzia diren konpainia horietan desfilatu, senide eta lagunekin batera. Herriko edozein gizonek egin dezakeen bezala. Dejar de llorar a mi hija todos los días 8 cuando pasa montaña y no puede salir con ellos. Ai, Hain konplikatua da ulertzeko eta onartzeko? Zitzean jaia horrela, esnatu denak elkarrekin, jantzi denak elkarrekin. Bat gehiago eta egiten dugu hilara bat osoa. Zergatik molestatzen zaitu zure lagunak, lehengusinak edo bizi lagunak alardean parte hartu nahi izateak? Ametxo bat, azkenean. Nirekin jo, me emociona y todo, tío. Vale, es que no estoy Impresionatu nau. Benetan, kantinera ateratzen nintzenetik ez naiz horrela jantzi. Hemen, impresionau, berme. 21. mendean gaude. Emakume eta gizonen arteko berdintasunean sinisten baduzu, ez zenuke inolako arazorik izan beharko guk, edo zuk, alardean desfilatzeko aukera izatearekin. Me siento parte de lo que es nuestra historia, nuestra familia y nuestra tradición. Y solo me falta que nos dejen a las mujeres salir con nuestras familias Y poder disfrutarlo. Eso es. Askotan hitz egin da inposizioaz, baina inposizioa gaur egun arte emakumeok alardean parte hartzeko aukerarik ez izatea izan da. Errespetua eta bizikidetza herritar guztiok baldintza berdinetan bizitzea da, besteak beste alarde egunean. Denek elkarrekin, ez? Ospatzea alardea. Beraz, utz dezagun gorroto alde batera eta alardea elkarrekin bizi dezagun, inolako bereizketarik gabe.